Goizerokoaren lehenengo orduan aurkezpenak eginda, goizeko 10:11 minutu ditugu eta prest ditugu sustatuko lagunak. Luischo Fernandez, egunon. Egunon, bai. Zer moduz? Estulka, Ai, baina ama. ondo nago. Eta Bueno, albisteak emateko prest. primeran. Bueno, eta gaurkorako ere albiste ugari. Luischo, Bueno, pixkat, denborak ematen digu. joan den astetik pendiente Mhm, geratu zitzaigun bat, bai, ze aurkeztu zen gauza bat Euskorpora elkarte bat eta Euskorpus delako proiektu teknologiko bat bai, aurkeztu zen, eta, bueno, pues, aurkeztu zen guk hitz egin bezperan, hala da. asteazkenean. Baina, ostegunean zehar, gu izketan ari ginala, balako polemika bat sortu zen Mhm, horren inguruan. Eta, bueno, esango dugu. Egintzan, aurkezpen handi bat, bai, lehendakaria, sailburu batzuk, eta enpresa potoloetako ordezkari batzuk ere bai, eta Euskorpora elkarteak aurkeztu zuen Euskorpus izeneko proiektu bat, bai, adimen artifizialarekin lotuta, hori da. eta hurrengo 2 urteetan 5 milioi pasa euro jasoko dituenak Jaurlaritzako atal desberdinetatik. Helburua omen da euskarazko, bueno, Euskorpus horrek esan nahi du euskarazko produkzio testualaren bilketa bat egin nahi dutela, Vale. baina adimen artifizialera begira, teknologia aurreratuak eta holako Mhm, bueno, berriketa topikoa esango dut, baina, bueno, bai, bai. funtsezko gauzak egiteko ustez. Mhm, Eta, bueno, aurkezpenean azaldu zuten ez aurten ja 6 edo 7 lagun jarriko dira martxan, mhm. erakunde berri eta proiektu berri honetan, eta datorren urteran 30 lagun arte ere gehitu daitezke ikerlariak eta hori. Kontua da, hitz zentroa dagoela Euskal Herriko Bai. Unibertsitatearen ikerketa zentro bat, orain dela 3 urte martxan, Mhm. eta horrek ere, adimen artifizialera begira eta euskararen teknologietara begira lanean diardu. Eta orduan hau alternatiboa edo da. Eta aurkeztu zen egunean bertan, barkatu, Lasai. aurkeztu zen egunean bertan, berriako kazetariak, neontzenak, Arantxira Bai. Olak, atera zuen ohartxo bat, bueno, ze izen dauden eta zein ez dauden. Aha, Eta, bueno, irakurringo ditugu vale. izenak, ez? Hau guztia, leloa eta beraiek erabiltzen dutela dala Euskorpus adimen artifiziala euskalduntzen. Hau da, Bai, hortik hasita baita ere, eh? bueno, Bueno, hitz zentroare horretan ari da, hori da. Latxa izeneko proiektuarekin, Mhm. eta gero, adimen artifiziala berez ere euskaldun dut dira, konprobatu izan dugun bezala, Bai, bai. eta bastante ondo gainera batzuk. Bueno, Bai. orduan, Euskorpora delako elkarte hau osatzen dute, Bicomtek, dala Donostian dagoen ikerketa zentro bat, zentro Bai. teknologiko bat, Ereil Technologies, ez da hau ez dakit zein diran, Trebe Language Technologies, hau da Bicomtekeko adar bat, Vale. hizkuntza teknologian inguruan eta lan egiten duena, euskaraz ere bai. Euskaltzaindia, Vale. Eusko Jaurlaritza, Bai. Baleuko, dela ikusentzunezkoen ikuestetxe bat, Bai. Mixer, ez dakit zer da, EITB, Bai. CAF, MFF, talde industrialak, Petronor, beste industria handi bat, Euskaltel Mhm. Fundazioa, Kutxabank, Pricewaterhouse Cooper, dela konsultora erraldoi bat, eta Mhm. Logikaline. Bueno, izen hauek daude, baina ez daudenak, bueno, Zin falta biharamunean, dira, botan falta ditea zenak. Bai. biharamunean Bilduk protesta moduko bat egin zuen, idazki Mhm. bat sartu zuen Eusko Legebiltzarrean, Bai. eta Falta diren enpresen edo Lore Martínez legebiltzarkideak Mhm. galdera batzuk sartu zituen, legebiltzarrean legebiltzarkideko egiten dituzte, eta bat da, Mhm. zergatik ez dira hasieratik gonbiatu EHUko
hitz zentroa, Langune Gaia klusterra, hori da hizkuntzarekin eta lan egiten duen enpresen elkarte bat, eta Ecodesintas sustatu egiten duen enpresa horren, kluster horren parte da. Vale. Ekimen, dala euskarazko edabideen elkartea, kontseilua, Eluiar Fundazioa, Jaurlaritza horren patronatuko kide izanik, zehaztu zuen Lorek, eta bueno, zientzia eta teknologia sareko beste kide batzuk daude hor, beste, eta Basque Research izaneko beste erakunde bat ere badago, eta bueno, beste ikerketa zentro eta hola gehiago badaude, eta zergatik batzuk bai, eta beste batzuk ez, hor dago zalantza, ezta? Eta klientelismo ote dagoen kontu honetan, hori ere irakurri dugu, eta orduan, bueno, pues polemikarekin abiatzen da. Tira, batetik, nik izango dut, bueno, alako niri ere pixkanta raro iruditzen zait, baina, bueno, gerra deirik ez dute egingo, gerra piztu denik ez dute esango, eta, bueno, esan dezakegu, hitz zentroan milioi batzuk euro konpromisoa inbertitzeko hartu zuen Jaurlaritzak, eta ari dira horretan, eta orduan beste 5 milioi inbertitzen badira beste zer batean, beste ekimen batean, euskararentzako produktu eta zeak ateatzeko izango alda, ezta? Bueno, gero ere beste laguntza, ez dakit lotura egin daiteke, baina badaude beste laguntza batzuk ikusi genituen hemen ere, eta kritikatuak izan direla, adimen artifizialaren aurka lan egiteko diru laguntza batzuk. Hori sartuko gara horretan. Bueno, laguntza publikoak daude, altzairu ekoizteko handienak. Eta autoparteak egiteko, edabideentzako, eta honetarako. Eta da, ondo etorri da. Oin kontua da, corpus terminoarekin hor dauden batzuek ze pintatzen dute. Pricewaterhouse PVC-ek noiz egin du zerbait euskararen alde. Alde eta lanare, bai. Eta hor, gero corpus textuala daukatenak dira ekimen, ez? Ekimenen parte ere bada sustatu, Euskal Edabideen elkarte horren parte bada sustatu, eta sustatu dauka ia 25 urteko artxibo bat, eta, bueno, eskatzen duenari emango diogu. Egia esan da, inok ez du jotzen atea. Bueno, orduan, ez dakit zer dagoen, eta iruditzen zait batzuk gehitu dirala agertzeko argazkian, eta zerbait ateratzeko, konsultore espainoloiek edo anglo-espainoloiek zeateako duten hemendik, ez dut ikusten, ez bada dirua ateako dutela, eman idearik ere ez tokat, eta, baina, bueno, zerbait irtengo da, lanean azten dianak profesional euskaldunak izango dira, kenduko dizkiote profesional batzuk zentroari, bueno, deialdi berriak egin beharko dira, eta jendea trebatuko da, pentsatzen dut, eta ni bezalako bat, ez da hasiko orain euskarazko ardizen artifizialareko kurrikulumak bidaltzen, jarraituko dut neurean, baina beste batzuentzako aukerak egongo dira. Hori da. Bueno, horixe, albiste, gero polemika, susmok, eta, bueno, hor daude, guk bi albiste artea genitu. Lehenengoa pizkatola, ohar ofiziala eta hauek hau atea dute, eta bestea, EH Bilduk hau atea du. Esan dezagun nolako kritikak etorri dira alderdi jakin horretatik. Zurrumurru batzuetan, beste batzuk ere biliko zira, baina jentea mutu. Eta guk ez dugu ikerketa kazetaritzarik ere egin dugu, honek hau esan du eta besteak hau esan du. Beste batzutan gehiago bustitzen gara, futbol ligaren kontra bakizu. Busti ginala hemen sututa jarri ditzen.
Baina, bueno, hori jakin da, ez? Euskorpus lanean hasiko dela, jakingo dugu zer egingo duten, edo zerrez, edo zertan ari diren. Hori ere, Bai, bueno, epe ertain batean garatuko den bai. kontu bat izango da, ala uste Mhm. dut. Mhm. Hori da. Bueno, eta kazetaritza ardatzekin jarraituko dugu, edo? Bai, bueno, berria egunkaria, bueno, buletin bada. Aha, E-posta bidezko buletin bat, eta berria egunkariak baditu zenbait, olakoak sortu ditu, azkenengo bi urteetan. bai, Inka izeneko bat adibidez, larrialdi klimatikoaz eta astero hortxe dabiltza, fin, eta gero bai. mendi irteerei buruzko, mendiaren iguruzkoak ere baukate beste bat, Mhm. eta beraiekin lotutako badok musikaren atariak ere badauka bere boletina, eta orain, Pello Urzelai dela berriako IKT arduraduna, teknologien arduradun, eta kazetari veterano bat, Bai. berak sortu du kazetaritza ardatz izenekoa, hilabete hasieran, hiru ale banatu dira, Mhm. eta ni arpidetu naiz, eta oso interesgarria. Kazetaritza, edabideak, informazioa, desinformazioa, adimen artifiziala ere bai, ze Bueno, ikusten ari gara badukala honekin lotura, eta pixkat sustatzuk egiten duena intersekzio hori teknologia eta euskara, bai. baina komunikazioarekin ere bai. Kasu honetan, pixkat akotatuago, baina bueno, kompetentzia sanoa, Bai, hori da. gure informazioari. Eta bueno, aipatzeagatik ze kontu, azkenengo ale honetan, adimen artifizialak zelako disparateak egiten dituen BBC-ek ikertuta, Mhm. tokiko euskal hedabideen inguruko analisi bat ere publikatu dela gutxi, kazetaritza feminista zertan den ere aztertu du ikerlariren batek eta horren aipuren bat, eta Mhm. orduan, atal batzuk lantzen ditu, eta baina estekekin, eta hola, orduan, Hori da. praktikoa da, eramaten zaitu hona, eta beste, hori sustatuk ere beti egiten du. Esteka mordo batekin, publikatzen ditugu Bai. albisteak. Eta Klikatu horietako, hemen eta halakoak bai, egiten dituzte. eta kontuetako bat, aipatua dagoena azkenengo buletinean, arreta deitu didana, da Noticias de Álava egunkarian, Bai. Noticias taldea esaten zaion Mhm. Hego Euskal Herriko egunkari talde bat da, Bai. Deia, Noticias de Ipuzkoa, Diario de Noticias Nafarroan, eta Noticias de Álava Gasteizen argitaratzen da. Mhm. Bertako langileek salatu dutela, webuneko artikulu batzuk adimen artifizialarekin egina daudela. Eta, bueno, langileen salaketa da, azken baten, lana murrizteko modu badala, langileak ordezkatzeko modu badala, Mhm. egunkaria betetzea adimen artifizialeko tresnekin, eta horti dator salaketa eta protesta, baina hemen beste puntu bat dago, eta langileen salaketa hortan ere badago, zuk lehenago aipatu duzuna, iaz, laguntza bat banatu zela, ustez, adimen artifizialaren kalteak ebitatzeko Hori da, bai. aitzakiarekin. Aha. Eta banatu ziren laguntza horiek, eta notiziaz taldeak zuten diru pila jaso zuen, Bai. eta egunkari honek zehazki 317.000 eta 500 euro jaso zituen adimen Hori artifizialaren saihesteko. Vale. kalteak ebitatzeko. Orduan, test bat da, kalteak eragin ditzagun aztertzeko gero esperimentu bat, ez? Mediku batek norberari Bai. gaixotasuna Zer. injektatu zertzen, ez, hau da adar jotze bat. Mhm. Adar jotze bat. Eta, bueno, laguntza horiek, aparte, pixkat absurdoa direla, Eusko Jaurlaritzak, adimen artifiziala euskeraz lantzeko lanean, diarduenean,
ganoraz esan dezagun, Bai. ez dugu nahi disparaterin, nahi dugu euskararentzako ondo funtzionatu dezan teknologia horrek, eta Euskorpus horretara dijoa, bere leloak berak esaten duen bezala, baina bestetik, azken baten nik uste dut, honetan bai guztiko naiz, dala edabideak gainz finantziatzeko aitzakia bat, asmatu dutena, orain dela 4 eta 3 urte egon ziren beste diru laguntza batzuk, COVID-arenak. Gehiena erdarazko edabide jaso zituztenak, eta oraingo hauetan, gehiena erdarazko edabide jaso dute, baina euskarazko batzuek ere jaso dituzte batzuek, eta, bueno, ez dakit isilago edo geratzen diren horrela, bueno, da, dependentzia ekonomiko bat eragiteko modu bat, eta bueno, auditoria bat jasoko balu Noticias de Alabak, eluke pasatuko, baina ez dakite inoke egingo dien. Zalantzan. Hortxe utziko dugu, gaur tema politiko, mediatiko, teknologikoak izan ditugu izpide, ezta? Bai. Bueno, baina euskara eta teknologia ere. Baita, bide gurutze horretan gaude, eta guk ikerketa kazetaritzarik lehen esan dizut, ez dugu egiten. Baina gertatzen diren gauzen kontakizuna, bai. Polemika, ez guztiko hori ere ez du egiten, guzti behar garenean. Bai, hori. Ala da. Bueno, Lucio, hemen txamaituko dugu, edo azken bat azkarra aipatzeko? Utziko dugu, beste baterako. Oso ondo. Lucio, mila esker, beste behin gurean egotagatik, eta hurrengora arte. Hurrengo aste arte. Ondo izan.